Irudi digitalak paperean ez ezik, monitore baten pantailan naiz bideoproiektagailu baten bidez ikus daitezke. Izan ere, irudi digitala erakusteko hainbat aukera dauzkagu. Halere, egin edo landu ditugun irudi digitalak jatorrizko koloreekin ikustea da guri gehien interesatzen zaiguna. Zinez barregarria izango bailitzateke, gure tresneriarekin ezin hobe ikustea eta beste norbaiten gana joandakoan, haren tresneriarekin ezin gaizkiago ikustea. Horregatik, kapitulu honetan irudi digitalak pantailan erakusteko kontuan hartzeko hainbat aipu egingo ditugu.